Urriaren 3an, Getariako Balentziaga Museoan izandako diploma banaketa ekitaldian, Eskerra Oneko diploma bat eskuratu dute, Eusko Jaurlaritzaren Merkataritza eta Turismo Sailburuordearen Pilar Zorrillaren eskutik, 2011an egindako lana eta ahaleginagatik kalitate turistikoarekin konpromisoren egiaztagiria lortzeko. Kalitate turistikoarekin konpromisoren programaren helburua, epertain luzean turismo establezimenduen kudeaketa zorroztasunez egitea da eta horrela, sektorearen profesionalizazioa handitzea. Programa hau batez ere establezimendu txikiei zuzendua dago, eta negozioaren kudeaketa zein eskainitako zerbitzua edota bezeroaren gogo betetzea hobetu nahi du. Ongi etorria konpromisoa kalitate turistikoarekin diploma lortu duten euskal enpresak aintzat hartzeko ekitaldira. Aurten lehenengoz, Merkataritza eta Turismo Sailburuordetzak ekitaldi berezia ospatu nahi izan du, aurtengo urtean, ekitaldi honetan, SITEK deritzon diploma lortu duzuten 326 enpresak omentzeko. Gipuzkoako hiriburu izandakoan badu zer erakutsi eta zer eskaini. Gipuzkoako babarronak, ibarrako piperrekin, teia eta zigarriloko sasuak, erretegiak, inauteriak, topik, gozatzeko hainbat parada ditu bailarak. Hemen Tolosaldeko enpresa. Adeletxe, Egiristain, Tolaren Zagardotegia, Betialai jatetxea, Biziki, Karmentxu lotokia, Ñañarri jatetxea, PAF 1990 eta Topik, txalo bero bat ere.